Kaixo kazetaguneko lagunok, hemen gaude bideo berri batean. Oraingo honetan, gure Android tablet edo smartphone gailuetan, Google Drive erabilita, bertan PDF betegarriak nola bete erakutsiko dizuegu. Ez dagoizkoa PDF dokumentuak bete ahal izatea, baina teknologiaren aurrerapenekin geroz eta gehiago ikus ditzakegu horrelako aukera hauek. Orain arte, PDF-ak bete ahal izateko ordenagailuan edo mugikorrean aplikazio berezi bat behar izaten genuen. Aukera berri honekin online egin dezakegu, webgune batean egingo bagenu bezala. Lehen, inprimatu beharra zegoen, eta eskuz bete behar genuen. Sistema berri honekin ordea, digitalki beteko dugu inprimakia, eta segituan bidaltzeko prest egongo da. Gogoratu beharra dago, PDF dokumentu guztiak ez direla digitalki betegarriak. Sortzerako garaian, aplikazio berezi baten bitartez bete beharreko hutsuneak jartzen dira. Google Drive-en azkeneko eguneraketekin horrelako dokumentuak online betetzeko aukera eman digu. Baina, oraindik ezin izango dugu digitalki dokumentu hauek sinatu. Dokumentua bete ahal izateko, lehenengo bete nahi dugun dokumentua Drive-en izan beharko dugu. Oraindik bertan ez badukagu, inportatu egingo dugu. Ondoren, dokumentua irekiko dugu, beste edozein artxibo izango balitz bezala. Dokumentua editatzeko momentua iritsi da. Datuak bete nahi ditugun tokian sakatuko dugu eta datuak sartzen hasiko gara. Prozesua datuak bete nahi ditugun tokietan errepikatuko dugu. Datuak bete eta gero, gorde egingo dugu. Hagoen ezkero, hurrengoan, dokumentua irekitzerakoan, betetako datuak ikusi ahal izango ditugu. Ez baditugu gordetzen, irekitzerakoan hutsik izango dira betetako datuak. Behin dokumentuan eskatzen diren datuak beteta, bidaltzeko prest egongo da. Bidaltzeko aukera ezberdinak dauzkagu, emaila, WhatsAppa edo partekatzeko beste edozein aplikazio. Ederki, hauxe izan da guztia. Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte.